Gaur, jara liburuaren aurkezpena egingo dizuet. Baina hasi baino lehen, ni Paul naiz, eta orain bai, aurrera, 2001ean sortu dako liburu hau, Jasone Osorok idatzi zuen. Eta marrazki hauen, marrazkilaria, Astrain izan zen, Luis Astrain. Liburuaren tituluak esan diezaguke zerri buruz doan liburua, ezta? Ume izateari utzi dion emakume honi jarari. Lehen aldiz jeisten zaio hilekoa. Egoera berri horrek hainbat aldaketa eragiten dizkio, bai buruan eta bai gorputzean. Haserre egotetik pozik egotera, pozik egotetik triste egotera. Zer lio, ezta? Hau ez da dena, eh? Intza, bere lagunarekin, amodio kontuetan dabil. Pasatzaion arren, gertaera bat da gehien nabarmentzen duena. Lehen musua. Norekin izango da? Nolakoa izango da? Pertsonalki asko gustatu zaidan liburu bat da. Ez naiz oso irakurtzalea, baina liburu honek jakinmina piztu dit. Eta espero dezuei ere bai egitea, pues, eta irakurtzea, ze horregatik egin dut, bideo, ezta. Naiz eta neska baten bizitzari buruz doan, 13-14 urteko mutilei ere bai gomendatzen diet liburua. Eta horrela neskei buruz gehiago dakigu. Seguraski, historiarekin identifikatuak sentituko zarete. Hortaz gain, liburua ulerterraza, arina eta erakargarria da. Liburu honek denetik du, ezta? Maitasun liburua gustoko dituzu? Ba, hau da zure liburua. Jai. Bueno, pues gaurkoz hori izan da dena, eta pues beste bat arte. Espero bete, ezta? Hala, agur! Aserre gotit? Si. Gurutzea, ahi. Toma bat! Toma bat! Eta... Egunon, lagunon. Ezpen bat, egingo dizuet.